Kaixo, Joana naiz eta hau Estos liburua da, Anato idazlearena. Liburua masajista eta militar baten maitasun historia azaltzen du. Karina eta Kail izenekoak. Karina arazoak izan ditu, beraz, maitasun erlazioak uztea erabaki du bere urteetan. Kail ezagutzen duen arte, noski. Sekretu asko dituen mutil bat bere adinekoa. Oso gutxi hitz egiten duena, baina gauza asko dituena esateko. Sekretu asko kontatzeko. Baina hori dena aldatuko da neska ezagutzen duenean. Asko gustatu zaidan liburua da, oso gomendagarria eta liburu gehiago izango dituen lehenengo zatia da. Irakurtzea gomendatzen dut, asko engatzen den liburua delako eta oso sentikorra den liburua delako, bere idazlea esaten duen bezala. Egunero gerta zaizkigun gauzak adierazten dituelako. Mila esker.